Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. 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 Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Da Juan Miguel Jaune. Bost urte, gazte eta emakume izanik jaietako protagonista. Bost urte, jai parekide eta partartzaileei izen abizenak jarriaz. Bost urte, dantzaz plazaz betez, euskaraz mintzatuz. Bost urte, gazteon argiaz, auzo bizia eginez. Auzoa eginez, saretuz. Bost urte, eta oraindik hemen gaude. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Andria Alargune, lumeradune, bihar etorriko da Juan Miguel Jaune. Duela 5 urte, igo ginen ona lehenbizikoz. Auzoko gazteon ezinen goren ahotsa izan gara, eta zuekin ditugu gure aldarriak partekatu. Altsasuko gazteen gandik auzoko presoetara, borroka sozial guztietatik pasaz. Auzo grina dugu sustatu, eta auzoaren izenean dugu borrokatu, oiokatu eta dantzatu. Aurten hemen igota gaituzue beste behin, grinak ona ekarri gaituelako, eta pentsatu dugu, badela garaia, egiten dugunaren inguruan hausnartzeko. Zeinen garrantzitsua den egiten dugun hau, bai guretzat eta bai aurrean zaudeten ontzat, gizartearentzat oro har. Zeinen garrantzitsua den horrelako espazioak aurkitzea, jai eredu hau sustatzea, non euskal kultura bultzatzeko aukera dugun, dantza zornituz gure auzoko plazak. Emakume bezala auduntzen garen, emakumeak oholtzara eta plaza erdira ekarriz. Botere helduaren aurka gazteo gure espazio propioak sortzen ditugun, jai parte hartzaileak egi bihurtzen ditugun, jaiak gure sentiaraziz. Auzoa egiten dugun, gure artean antolatuz, kuadrilen artean koordinatuz, saretuz. Duela 5 urte, ideia ero batek eraman gintuen ona lehenbizikoz. Eta geroztik, jaia bai, borrokare bai, leloa urtero plazaratu dugu, Arrosadia zein Azpilagainako jaietara. Ideia eroenak ere, gauzatu bai daitezke antolatzen badira. 15 urteko pertsonek aurki dezakete haien lekua, eta egin dezakete oihu eta dantza. Zor dezakete haien espazioa antolatzen badira eta auzoa egiten badute.
Ekitaldia aurrera eramateko gure artean antolatu gara. Eta zinez hori da garrantzitsuena, antolakuntza. Une zailak bizi omen ditugu nazioartean, ultraeskuinaren gorakadarekin. Faxismoari aurre egiteko eta gure burujabetza eraikitzeko motor bakarra huraxe dugu, antolakuntza. Auzoko jaietatik hasita auzoko egunerokora. Bizitza erdian jarriz, bizitza ondatu nahi digutenen aurrean. Antolatu dantzatzeko, antolatu jai parekide eta parte hartzaileak sustatzeko. Eta batez ere, antolatu bizi duinak eraikitzeko. Antolatu zaiteztek zuek ere, jaiak zein mundu aldatzearren. Urtero bezala gogorarazi nahi dizuegu espazio honetan ez dela inolako erasorik onartuko. Ez matxistak, ez arrasistak, ez homofoboak, ez da fasistarik ere. Espazio seguruak eraikitzen gabiltza. Gora Rosabiako jaiak!